Gero bere, ez dakit, rock and roll gogo hauetara, hause, erabakitze eskubidearen arira, Otxandian hori, alako ez dakit, zerbait atera nahi zion, beste behin ere, joan den astean egin zuen bezalaxe. La respuesta es, yo soy independentista legítimamente, pero lo que estoy planteando... ¿Sí o no? Es muy fácil responder, ¿sí o no? Lo que estoy planteando ahora con rodeos. Llegar, ¿Sí o no? Es llegar a un acuerdo con el Estado español, con el gobierno español. Y para eso, en primer lugar, tenemos que hacer un debate aquí en el país. Porque nos tenemos que poner de acuerdo en torno al nuevo estatus que queremos. Pero Atera ezazu, kristalesko bola, Lander, porra egiteko egunea heldu delako, ez zara libratuko. Badakigu zalantzati zenbaitzuk egon badaudela, lehen postuan Otxandiano ikusten genuen, EITB Fokusen, Pradales bigarren, baina itxura guztien arabera, gaur entzun diogu Markel Olan hori, Alderdi Popularrak babesa ematen badie, hori Alderdi Popularraren kontua izango dela. Nola baita esanaz, jeltzalek historikoki dagokien eskubide, ustez dagokien eskubide hori mantentzeko asmo dutela. Zein da prebizioa, porra, ausartu zaitez, busti zaitez, Lander? Bueno, zaila, bola ateratzeak, estazko bola ateratzea nik uste, argi dago eta mundu guztiak argi dauka, EH Bilduren emaitzak izango dira historikoak, tendentzia korrela erakusten duelako, eta nik uste, hauteskunde hauetan, udal hauteskundetan eta estatu mailako hauteskundetan erakutsitako goraka horrek emango duela horrela pausu izugarria, ez dela izango gorakada txikia, eta nik uste, eserlekuetan, EH Bilduk irabaziko duela EAJaren aurretik. Baita ere, egingo dut beste apostu bat, EAJ eta PSek ez dutela gehiengoa lortzen, eta nik uste dut Alderdi Popularrak emaitza pixka bat hobetu ditzakela Voxen kontura, eta zalantza gehiena dakat Sumar eta Podemosen emaitzekin. Nik uste Sumarrek Podemos baino emaitza hobeak aterako dituela, eta agian eserlekuren bat ere bai. Laxe, apuntatu ditugu, zeure aurreikuspen eta apustu hauek ziur datorren astean argipen batzuk izango ditugula, eta joko politiko honek oraindik ere zati gehiago eskainiko dizkigula, Lander Ribin, eskerrik asko, geurean izateagatik, beste bain ere, gabon pasa. Berdin, aio. Grito todo y el eco me dice nada. Ay, grito nada y el eco me dice todo. Después de tanto todo, para nada. Eta bai, egia galantak esaten dizkigu Doktor Deseok eta urte luzez izan da gainera, eta tradizioari eutxiaz berriz ere badatoz bueltan, eta laster ere bira berria Gasteizen ekingo diote 2000 eta hori laster batean izango da, apirila bukatu aurretik, izango ditu geldiune gehiago, baina aizue Francisek berak gaur Bilbo Handian ala Sinsorgan aurkeztu du, euren disko berria entzun, badatozela bueltan. Empezamos de nuevo, nos veremos en la gira, nos vemos en las salas y nos vemos al aire libre. Eta euskal musikaren ikur garrantzitsu izaten segitzeko asmoa erakutsi digute, gaztelania zein euskaraz ere azken urteotan, eta Bilboko euskal musika edo euskal giroko ikur, baina haratago ere heldu den euskal taldea izan dena noski baietz. Doktor Deseo alaxe, bauaz. Alako egia handiak botata, batzutan egunak edo bizitzak gauza derrak utzitzen dizkigun bezalaxe, biharamunean beltzak direlako, baina berriz ere altxa eta aurrera egitea dagokigulako. Mila esker hor bestalen izategatik beste bain ere, badakizue, hemen bihar bueltan izango gaituzuela zintzo, bihurri, azido, baina fidagarri beti bezalaxe, gabon pasa, eskerrik asko. El cerebro centrifugando y la vida se escapa por las costuras, buscando una estaca, buscando
mi estrella polar, cuando me pierdo en el brillo de tus ojitos, el mundo entonces tiene sentido. Errepidei begira kontuan izan, gaur gauean, 8:00 San Mameserako sarbidean, Bentazarra iparraldeko tunela moztuko da Santanderrerako eta Santiagorako noranzkoan, eta bihar Bilborako noranzkoan dauden San Nikolas eta Santana tunelak moztuko dira. Mozketa horiek gaueko 10:00 goizeko 6:00 egingo dira. Informazio gehiagorako sartu bizkaia.eus atarian. Ertzaintzak eta Bilboko udaltzaingoak bilaketa operazio zabala antolatu dute gaur goizean Bilboko Indautxu auzoko banku batean lapurtutuen gizona aurkitzeko. Lapurreta goizeko 8:30 izan da, bankuak Areilza doktorearen kalean duen bulegoan. Bulegoa ireki aurretik jaso da gertakaria, lapurra pistola batekin sartu eta ordu laurdenez atxiki ditu langileak. Dena oso bizkor gertatu da eta alboko denda eta tabernetako langileek esan dute ez dela konturatu. Ertzaintzak 53 eta 54 urteko bi gizon atxilotu ditu Donostian, beste baten hilketarekin harremana dutelakoan. Bart gauean egin zituzten atxiloketak ertzainak Antigu auzoko Mikelete eskaleko etxe bateko liskarrak ikertzera joan zirenean. Behin sartuta gizon baten hilotza aurkitu zuten lurrean, ageriko lesio markekin. Mediku zerbitzuak bertaratu zirenean ezin izan zuten ezer egin eta gizona hilda zegoela baieztatu zuten. Hildakoak Poloniako herritartasuna zuen. Indarkeria zantzuak ikusita ertzainek etxean zeuden beste bi gizonak atxilotu zituzten. Ertzaintzak ikerketa hasi du zer gertatu zen argitzen saiatzeko. Emakumezko moto gidari bat hilda gaur goizean Donostiako saihesbidean izandako istripu batean. Goizeko 7:10 gutxitan izan da ezbeharra, motogidariak kamioi baten aurka jo baitu Poioeko tunelean. Larrialdi zerbitzuak bertaratu direnean ezin izan dute zer egin emakumea suspertzeko. Ertzaintza istripua zer eragin duen ikertzen ari da eta lekukoak eskatu ditu uste baitu tartean ibilgailu gehiago egon daitezkela. Gabon guztioi, EITBek antolatutako eztabaidak ekarritako parentesiaren ostean, kanpainarekin diote berriro hautagaiek nor bere aldetik eta bakoitzak gai desberdin bat aukeratuta euren mezuak gizarteratzeko. Entzun gaur goizeko kanpainaren laburpena. Hautagai guztiak elkartu dituen eztabaidaren ostean, EH Bilduk Zamudiora eraman du hauteskunde kanpaina inbertsio funts publiko baten beharrak berresteko. Gaur Euskaltelen aurrean gaude erakunde publikoak diru publikoarekin sortu eta gero kapitalari saldu zioten enpresaren aurrean. Berriro diogu industria eta ekonomia politika gidatuko dituen gobernua behar dugu. Industria politika egiteko tresna ere badugu. Funts soberanoa, beraz politika industrial aktiboa eta inbertsio publikoa herri honetako industriak inoiz galdu behar ez duen lekua berreskuratu dezan. Gasteizen izan da Eusko Alderdi Jeltzalea. Imanol Pradales buru eta Osakidetza izpide konpromiso hartu du etengabeko arretagune berria martxan jartzeko. PAK delakoen inguruko berrikuspena bat Euskadi osoan eta hori kontutan hartuta hemen Gasteizen gaur ere
bere momentan helarazi nuen Arabatik hasiko ginela, Gasteizetik hasiko ginela, eta gaurko konpromisoa da profesionalekin batera topatzea nun eta nola jarri behar dugun martxan PAK berri bat Gasteizen. Alderdi sozialistak ere Gasteizen egin du agerraldia, Aroa Gilete Arabako zerrendaburuak mugikortasun jasangarria eta gizarte kohesioa sustatzeko autua egin du besteak beste. Seme-alaben etorkizunarekin, pertsonen zaintzarekin, pentsioekin, desberdintasunarekin, indarkeria matxistarekin eta negozioekin zer gertatuko den jakin nahi dute. Eta horrek berak kezkatzen gaitu sozialistok. Sozialistak jendearen benetako arazoei arduratzen garelako. Lehenengo mailan egongo den kultura eredu berria hitzeman du Elkarrekin Podemosek. Errenterian Elkarrekin Podemosetik Euskadirentzako feministagoa eta hiritarragoa eta parte hartzaileagoa izango den kultura eredu berri bat proposatzen dugu Euskadi osoarentzat. Kultura bizitzaren erdigunean jarriko duena. Eta Sumarrek Sestaon esan du soldatak igoko dituela. Aurrekoan Ayuso eta oraingoan PPko bestelako presidente batzuk izan ditu lagun Javier de Andresek. No podemos renunciar a la salud por criterios identitarios, por criterios ideológicos. Tenemos que poner el servicio público por delante de cualquier otra cosa. Azkena ahaleginak egiten ari dira hautagaiak ostiral gauerdian amaituko den kanpainarako. Esan bezala, azken txanpan sartzen ari da kanpaina eta alderdiei 3 egun baino ez zaizkie gelditzen hautesleak erakartzen saiatzeko. Udane Arbeo. 1.800.000 herritar daude deituta igande honetako hauteskundeetarako apirilaren 21 egingo diren legebiltzarreko hauteskundeetarako eta horietatik 75.000 gazteak izango dira lehenengo aldiz bozkatuko duten herritarrak eta finean horien esku dago Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako etorkizuna. Testuinguru honetan jokoan dagoena da legebiltzarreko 75 eserleku, 25 eserleku eta hautetsi lurralde bakoitzeko eta mapa politikoa begiratuta gogoratu behar dugu hauteskunde kanpainak azken egunak dituela aurretik, ostiralean amaituko da alderdiek azken eguna izango dute ostiralean herritarrei botoa eskatzeko, bitarte horretan proposamenak helarazten ari dira herritarrei euren arreta deitu nahia, baina proposamena bakarrik ez, alderdi batetik besteari mezuak zuzenak ari dira bidaltzen, testuinguru honetan entzun ditzagun, esate baterako Imanol Pradales eaiotako, lehendakari gaia eta Arkaitz Rodriguez EH Bilduren Gipuzkoako zerrendaburua. Eta bi aukera daudeak. Euskadiren gure autogobernuaren eta gure erakunden aldeko apustu sendoa egin dugunok, edo etengabe gurpiletan makilak sartzen ibili direnak. Zarata egiten dute, ez dutelako nahi, jendeak hitz egin dezan osakidetzaz, etxe bizitzaren arazoaz, edo bizitzaren garestitzeaz. Zarata egiten dute, ez dutelako nahi, jendeak gogora ditzan, Zaldibarko desastrea, edo pandemiaz egin zuten kudeak eta kaskarra. Zarata egiten dute, nahi dutelako jendeak ahantz ditzan, amigismoa, klientelismoa, entxufismoa, edo 11 de Miguel kasuak, baina bereziki zarata egiten dute, beldur ikaragarria diotelako Euskal Herria Bilduk ordezkatzen duen proiektuari. Gipuzkoatik Arabara egingo dugu orain salto, entzun gaurkoan Araban egin dituzten proposamenak. Gasteizen etengabeko arretagune berri baten irekiera agindu du Imanol Pradales EAJaren lehendakarigaiak. Osakidetzak 2019an San Martingo gunea itxi zuenetik, etengabeko arreta ematen duen espazio bakarra dago hirian. Orain, gune berri bat irekiko duela iragarri du lehendakarigaiak. Alde zaharrean kokatuko den osasun zentroaren irekierarekin eta Txagorritxuko handitzarekin batera. Osakidetzak dituen arazoak konpontzeko neurriak direla esan du. Horretarako alderdi eta eragileen arteko akordio zabal baten beharra aldarrikatu zere. PAK delakoen inguruko berrikuspena bat, Arabatik hasiko ginela, Gasteizetik hasiko ginela eta gaurko konpromisoa da profesionalekin batera topatzea nun eta nola jarri behar dugun martxan PAK berri bat Gasteizen, baina konpromisoa Gasteizen
PAK berri bat ere martxan jartzeko. Hauteskundeak Araban erabakiko direla adierazi du Mikel Otero Euskal Herria Bilduko hautagaiak. Udal eta foru hauteskundeetan hasitako ziklo aldaketa egonkortuko dela baieztatu du ere. Aldaketa hori Bilduren indartzea ekarriko duela iragarri du. Oztopoak gainditzeko laguntza ematen duen alderdia direla baieztatuz. Ziklo berriak erresistentzia aurkitu dela adierazi du ere. Zarata eta Lokatzaren aurrean konponbideak proposatu dituztela azalduz. Lokaztu eta Zarata ateratzen dute, proposamenik ez dutelako. Eta Osakidetzaz, etxebizitzaren arazoez, benetako arazoez ez hitz egiteko. Baina bere Zarata eta Lokatzaren aurrean, guk Euskal Herria Bildutik konponbideak proposatzen jarraituko dugu. Politika aurrerakoien bermetzat aurkeztu du bere burua PSEek. Alba Gilete Arabako zerrendaburuak baieztatu duenez, etxebizitza, mugikortasuna edo osasun zerbitzuetan dauden arazoei erantzun errealistak emango dien alderdi bakarra da PSE. Gehiengo osorik gabeko legebiltzar batean, gobernuaren giltza izango dutela baieztatu du ere. Politika eraldatzaileak hartzeko indarra izango dutela aipatuz. Herritarrak kezkatutak daude etxebizitzarekin, mugikortasun jasangarriarekin, osasunarekin, ingurune hurbilarekin eta eguneroko eragiten dituen politikekin. Eta horretan, sozialistok betetzen dugun bermea gara. Politika aurrerakoi, feminista, sozial eta eraldatzailearen bermea garelako. Araba biosfera erreserba gisa izendatzea proposatu du Elkarrekin Podemos taldeak. Lurraldeak Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan dauden biodibertsitate erreserben erdia barneratzen dituela gogorazi dute ere. Zentzu honetan, Podemos gai ekologistekin kezkatuta agertu den alderdi bakarra dela baieztatu dute. Euren burua politika ezkertiarrak bideratzeko bermetzat aurkeztuz. Balio handiko naturgunen konzentrazioa zabala du. Hauek arrean ekosistema anistasun handia. Ezegunetatik eta basoetatik mendietaraino, baita ibaiak ere. Natura aberatz horren konserbazioa babesteko eta sustatzeko Arabako lurralde historikoa UNESCOren biosfera erreserba izendatzea proposatzen dugu. Atzokoan, Ane Ransorena aholkulari politikoa izan genuen gurean entzun inkestez eta kanpainaz esandakoari. Bien nintzateke zentratuko hainbeste nork irabazten duen inkesta batean, nik uste dut EAJak irabazi duela egun batzuetan, baina EH Bilduk orain ez da, argi dagoena da bi alderdiren arteko egundoko konfrontazioa dagoela datuetan ere bai, ez da, hemen kartelak ikusten ari gara, eta egia da lema horiek oso garrantzitsuak izaten ari direla, ez da, hemen aukeratu Euskadi elige bienestar horretan zentratu da EAJ, bi modelo horietan zentratu nahi dutelako kanpaina, eta hala egin dutela ez da egunero ikusten ari gara zein den EAJaren estrategia hori, ez da EH Bilduren modelo investigazioan edo probetan jarriko duten modelo hori eta EAJarena betikoa, emaitza onak eman dituena eta hori da saldu nahi dutena, ez da? EH Bilduren kasuan hain zuzen ere, EH Bildun zentratzen dira, eta herri honek daukan, gerora begirako proiektu horretan, ez da? Horregatik aldaketa da orain urgentzia hori lantzen dute kanpaina honetan, hemen ikusten dugun bezala, Peio Etxandiano, hori ez da gerora begira dago, el futuro está en tus manos, mezu horrekin esan nahi dute, azkenean, gure esku dagoela, ez da, gogoratuko dugu gainera hori ez, hitz horiek zer suposatzen duten, eta azkenean gure esku dago hori ere modu batean edo bestean jarri dute. Oso presidenzialistak diren kartelak dira guztiak, eta argi dagoena da, zentratzen ari direla, bi kanpaina daudela paraleloki, ez da, bata, hautagaien ezagutza maila hori igotzea, eta ikusi da, azken inkesten arabera, igo egiten dela, nolabait ezagutza maila hori, eta gero beste bat da alderdien presentzia, kaleratzea eta proiektuak mahai gainean jartzea, ezta? Ez usteko agertatu zen atzo EAJak Barakaldon antolatutako hauteskunde ekitaldian, baina aurrera jarraituz Eusko Legebiltzarrerako hauteskundeetan bada herritarren artean zalantza handi bat, nola egingo da boto zenbaketa? Adi.
Galdakaoko eta Usansoloko herritarrek apirilaren 21eko Eusko Legebiltzarrerako hauteskundeetan emandako botoak berriro batera zenbatuko dira, naiz eta Usansolo abenduaren 22an eratu zen udalerri independente gisa. Adi zergatiari. Preso politikoen nazioarteko eguna dugun honetan, 1958ko maiatzaren 22an, Ezkabako gotorlekutik ihes egin zuten 785 presoen omenezko lehen mendi lasterketa aurkeztu dute gaur Antsoainen. Ikusi. Antsoaingo udalak gaur goizean aurkeztu du La Fuga mendiko lasterketaren lehenengo edizioa eta memoriaren astea batzen dituena, herri honetan egingo diren kultur jarduerekin. 1938ko maiatzaren 22an, Gerra Zibilean San Cristobal gotorlekutik ihes egindakoen omenez antolatu da aurten lehen aldiz erakunde publiko eta pribatu garik parte hartzen duten jarduera. Aurkezpenean izan dira Antsoaingo alkatea Marta Diez, Iruñeko alkatea Joseba Siron, Iruñerriko hainbat alkate eta lasterketaren antolatzaileak. Lasterketa maiatzaren 22an abiatuko da eta 53 kilometro izanen ditu 10 ordutan amaitu behar izango dena. Lasterketaz gain, maiatzaren 13tik 24ra Antsoainen ekitaldi ezberdinak antolatu dituzte. Hala nola, kontzertuak, antzezlanak, hitzaldiak eta bar. Bukatzeko Urepelen lasterketa amaieran eskultura bat inauguratuko dute 785 iheslarien omenez. Joseba Siron Iruñeko alkateak lasterketa honek duen garrantzia adierazi du. Izango duela zuen oroimena, haien oroimena gure oraina delako, haien borroka gurea ere badelako, gure inspirazioa delako gogoan zaituztegu. Kirolaren, kulturaren eta memoria historikoaren arteko lotura irudikatzen du lasterketak, aztarna iraunkorra utzi nahi duen ekitaldi bakar batean. Helburua da jarduera 2 urtean behin errepikatzea, herri anfitrioiak udal laguntzaileen artean txandakatuz. Bukatzeko Marta Diez Antsoaingo alkateak gonbidapena egin du aste kulturalean parte hartzera. Lasterketa hau prestatzen da memoria historikoa mailaren gainean hitz egiteko, gazteengan hurbiltzeko, kirola sartzearena ere beste bizilagun eta beste esparru batzuetara iristea laguntzen duelako, eta nola ez kirola, kultura eta memoria historikoa guzti hori lotzeak, segurazki memoria historikoaren alde hitz egitearena eta ezagutza hori bermatzea lortuko duela. Beraz, ezin egon momentu honetan, ekimen honetan. Osasun arloan onkologikoa Osakidetzan behin betiko integratzeko hitzarmena onartu du Eusko Jaurlaritzak. Horren bestez, 1988an Osakidetzak onkologikoarekin sinatutako kontzertazio hitzarmenarekin hasitako bidea amaituko da.
Araban gizarte osoari premiazko deia egin diote Arabako residentzietako langileek, Arabako egoitza eta etxebizitza komunitarioetako langileek 4 urte baino gehiago eta 32 greba egun egin dituzte dagoeneko sektoreko lehen hitzarmen duinaren alde. ELA eta LAB sindikatuok berriro dei egin diegu Arabako egoitza eta etxebizitza komunitarioen sektoreko langile guztiei apirilaren 25ean egingo den grebarako. Arabako erresidentziako eta etxebizitza komunitarioetako langileek azkeneko 3 greba egunak burutu zituzten pasaden urteko abenduan. Geroztik patronalarekin mai negoziatzailean biltzeko eta Arabako Foru Aldundiaren esku hartzearen zain daude zaintza sektoreko langileak. Izan ere, ez dute inongo berririk izan enpresen partetik eta Aldundiari dagokionez komunikabidei begira duen irudia garbitzeko jarri direla kontaktuan, baina ez dutela inongo irtenbiderik emateko borondatea erakutsi adierazten dute sindikatuek. Ondorioz, Arabako zaintza sektoreko langileak greba egingo dute apirilaren 25ean, ostegunean, ELA eta LAB sindikatuek deituta. Prekarietate egoera salatzen dute langileek. Urtean, 1784 orduko lanaldia egiten dutela eta 26 lanbide kategoriatik 11ak lanbide arteko gutxieneko soldata baino gutxiago irabazten dutela adierazi dute. Lan baldintzen alde borrokatzeko jartzen dizkieten zailtasunak salatu dituzte ere bai. Gehiegizko gutxieneko zerbitzuak dituztela eta enpresaren aldetik txantaiak, mehatxuak eta errepresaliak pairatzen dituztela adieraziz. Horregatik guztiagatik hitzarmen probintzial propioa eskatzen dute, euren lanaren prekarietatearekin eta aitortza faltarekin amaitzeko. Zor soziala dugu sektore honekin, eta gizarte osoaren ardura da zaintza lanak duintzea. Izan ere, guztiok gara edo izango gara zainduak. Gure zenitartekoen ongizatea eta jasotzen dituzten zaintza kalitatea kolokan dagoelako. Sektore hau sostengatzen duten pertsonek ezin dutelako jarraitu lanean eta zaintzen lan baldintza hauetan. Greba eguna Andramari Zuriaren plazan egingo duten mai inguruarekin hasiko da. Arratsaldean 6:30 Bilbo plazatik probintzia plazaraino abiatuko den manifestazioari ekingo diote. Arabako erresidentzien greba iragarpenetik Nafarroako zahar-egoitzetako langileen grebara goaz. Apirilaren 24an grebara deitu dute hitzarmen duin baten alde. LAB sindikatua beste behin Nafarroako zahar-egoitzen hitzarmenaren alde mobilizatu da. Labetik sektoreko langileekin batera mobilizatu dira Nafarroako zahar-egoitzen lehen hitzarmen sektoriala desblokeatzeko. Apirilaren 10etik 17ra 2 orduko lanuzteak egiten ari dira. Sindikatuak negoziazioaren hasieratik hartu duen ildoan jarraitzen du, duela ia 4 urte, baina bereziki ekainetik, LAB sindikatuak negoziazioan efektu kolpe bat eman zuenetik, negoziazioa berpiztea lortuz. Haien esanetan, negoziazio horrek bizirik dirau, LAB mobilizatu delako. Zahar-egoitzen sektoreko langileak hainbat ekintza egiten ari dira inplikatutako alderdien inmobilismoa simbolizatzeko. Horretarako errepide mozketa batzuk egin dituzte gizarteari duela 4 urtetik ona bizi duten egoera ikustarazteko. Argi utzi dute prestaudela Nafarroako patronalarekin eta gobernuarekin hitz egiteko eta biltzeko. Labeko Leire Arzuagak egingo duten mobilizazioen berri eman du. Ikusirik negoziazio maila ez dela berriro aktibatu, apirilaren 24an greba egun batera deitzen dugu, eta bertan beste ekintza simboliko bat egingo dugu entzierroaren ibilbidean. Langileok eta gure adinekoek jasaten dugun harrapaketa ikusaraziz. Beraz, argi utzi nahi dute mobilizatzen jarraituko dutela, ez dutela utziko patronalik aberasten haien kontura. Dei egin dute apirilaren 24an egingo duten greba egunean parte hartzera. Nekazarien borrokaren nazioarteko eguna da gaur eta enek aukera baliatu du Carrefour salatzeko. Fermin Gorraiz eta Patxiku Irisarri sindikatuko kide jakinarazi dute Frantziako multinazionalak Europako legedia urratzen duela eta etiketatze irregularra egiten duela. Hau da, 100%ean landare jatorrekoak diren produktuak saltzen ditu haragia delakoan.
salatu nahi duguna da, etiketadoa gaizki erabiltzen dela, ez? Erabiltzen dire saltxitxa hitza edo filete hitza edo horrelakoak, janari vegetalak apaletan jartzeko, ez? Ekonomian, Gasteizko Mercedesek bere ekoizpena etengo du merkatuaren premia arazoengatik. Gasteizeko Mercedes lantegiak ekoizpena geldituko du apirilaren 23tik maiatzaren 6 arte. Mercedesek merkatuaren premia arrazoiengatik hartu du erabakia. Sindikatuekin martxoan sinatutako malgutasun akordioa eta gero. Akordio honetan, aurretik ezarrita zeuden malgutasuneko 18 egunei beste 15 gehitu zaizkie. Erabaki eztabaidatsuak merkatu egoera ezegonkorrak ekar zezakeen aldi baterako enplegu erregulazioko espedienteak ekiditea du helburu. Lantegiko plantillaren gehiengoa beraz, 13 egunez egongo da ibilgailuak egoiztu gabe. Egun hauek aurrerago berreskuratu beharko dituzten oporregun moduan izango dira kontuan hartuta. Langileak itzultzerakoan maiatzaren 6an hain zuzen, gaueko lanaldiko ordutegiak aldatuko dituzte egunero ordu erdi murriztuz. Mercedesen esanetan, ekoizpen ahalmena eta barne horniketarako ibilgailuen jarioa optimizatzeko. Gaueko txandako ordutegian murrizketak egin ziren dagoeneko urtarrilean. Murrizketa berri honen ondorioz, muntai gordin eta pintura sektorea adibidez, 6 ordu eta erdiko txandarekin utziko dute. Ingurumen gaietan, basogintza eta baso politikari buruzko ponentzia abiatu dute Gipuzkoan. Udane, konta iguzu? Gipuzkoako basogintzari eta baso politikari buruzko ponentzia abiatu dute Gipuzkoako batzar nagusietan duela hilabete ekin zioten. Honi, basogintzaren sektorea ezagutzen duten 35 adituek beren ikuspegia aurkeztuko dute uztaira bitarte eta hainbat esperientzia partekatuko dituzte arlo horretan, lurraldeak etorkizunean izango dituen erronkei aurre egiteko helburutza dute egungo basoen eta basogintzaren egoera zehatza ezagutzea eta etorkizunean basogintzatik espero dena aztertzea. Ildo horretan atzo bigarren agerraldia izan zuten, bertan izan ziren Enba elkarteko bi kide, Xabier Iraola eta Xabier Zuziaurre, eta bertan azpimarratu zuten ezinbestekoa dela basoen zaintza eta kudeaketa helburuak desberdinak izan arren, finean, basoen zaintza eta kudeaketa ezinbestekoa direla. Ezinbestekoa da, oreka hori mantendu ahal izateko, basoaren kudeaketa bat egitea. Basoak edukitzazke funtzio batzuntzako izango da eixialdirako, beste batzuntzako izango da perretxikuk biltzeko, beste batzuntzako izango da urriturri txukun mantentzeko, eta beste batzuntzako izango da egurre ateatzeko. Jabe bakoitzak eta gizartek hainbat funtzio ematen dizkio baso horrei, ez? Eta helburuk ere diferente dira. Helburu ekonomiko balimadia edo ingurumenaren aldetik balimadia. Baina argi dakeuna da, bai helburu batekin edo bestekin, kudeatu egin behar dela. Kudeatu ez du esan nahi, esplotatu. Edabidetan ere badabiltza politikariak gaurkoan Handeka Larrea Sumarreko Gipuzkoako zerrendaburua izan da Naiz Irratian, Alderdi Sozialistak Arabaki Bizkaia eta Gipuzkoan duen jarrera ulergaitza dela deritzo Sumarreko zerrendakideak. Gutxinaka badator erabakitzeko tenorea, heldu den igandean erabaki beharko da nolakoa izango den 2024-2028 legegintzaldian Euskal Autonomia Erkidegoko alderdien botere banaketa. Aukeren artean berri bat, Sumar mugimendua. Bertako hautagaia da Handeka Larrea, egunon? Kaixo, egunon. Sumar mugimenduaren abia puntuan hor, Elkarrekin Podemosekin egindako negoziak eta hoiek zeuden, Elkarrekin aurkeztu ala ez erabakitzeko, baina azkenean erabaki izan da, banatuak jotea, hor banaketa horren ondorioz, Ezker Konfederalak ganbaran duen ordezkaritza galduko balu, edo murriztuko balu, zeintzuk izango dira ondorioak?
Bueno, pues ondori horiek astelenetik aurrera ikusiko genituzke. Guk hartu gendun erabaki hori oso argia da, eta gainera gogoratu nahi dut Sumarren koalizio honetan lau indar politiko daudela, Ezker Anitza, Eko Berdeak, Maspaiz eta Sumar mugimendua bera. Momentuan hartutako erabaki hori izan zen, azaldu genuen bezala, konfidantza faltagatik. Orain espero duguna da, gure espazioan, Ezker Konfederal eta Baskistaren espazioan, ikuste gara zenolako indarran sartuko garen Eusko Legebiltzarrean, eta, ikusita eszenatokia zein den, gure erabakiak hartuko ditugu, eta jakinean gure analizia egingo dugu, esan bezala, astelenetik aurrera. Horra aipatzen duzu konfidantza falta hori, ez dakit akaso pertsonengatik izango den edo, baina atzoko debatean eta beste debatetan ez dugu ikusi, horre elkarren arteko interpelazio zuzenik, horiek ala gertaliteke hauteskunden ustean akordio programatikoren batera edo heltzea? Batek daki, txaron behar dugu abeze ordezkaritzak lortu dugun bakoitzak, eta hortik aurrera, prez egongo gara eskerreko indar guztiekin hitz egiteko eskerreko politikak adosteko bada. Debatea aipatuta jakin nahi dugu ere, zer nolako balorazioa egiten duzun atzoko saioaz. Atzoko debatean ikusi genuen proposamen desberdinak Alderdi Sozialista adibidez, jarraitzen du bere apostu irmo horrekin, ez du argitasun ez esaten, baina guztiok dakigu EAJ-rekin duen akordioa oso itzitaia daukatela, lortzen baldin badute gehiengoa berriro ere, errepikatuko dute gobernua, koalizio gobernua, ez dago desberdintasun askorik naiz eta, kampainan Andueza jaunak edo Alderdi Sozialistak, progresistatzat edo agertu nahian. Bestaldetik, gero, EAJ-aren aldetik betiko debatea, ez da, EAJ-aren politikak eta proposamenak, eta autokritika oso itzi badirudi, Pradales jaunak beste alderdian aurkezten den, ez da, orain dakat soluzio edo konponbide guztisak, eta gobernuan azken 8 edo 12 urtetan ez dituzte martzen ipinin, hori oso adierazgarria. Eta, gure analizian ere, gure hautagaia, lehendakari gaia, Alba, aipatu behar dut, nik uste debatean ondo entzun, proposamenak, programako proposamen batzuk azaldu zituen, eta hori da gure helburua, eta gure tono edo gure estilo politikoa. Horre aipatu duzu, Eneko Andueza eta Alderdi Sozialistaren kasua. Akaso Sumarrentzat errezagoa da negoziatzea Ferrazen egonda Euskadiko Alderdi Sozialistarekin bainon? Eske Alderdi Sozialista Euskadin egiten duena oso zaila da ulertzea, eta kanpaina honetan defendatzen dituzten ideiak ikusita ze egin duten azken 4 urteetan EAJ-rekin gobernuan oso bitzia da, ez da? Alderdi Sozialistak egin beharko luke aldaketa estrategiko bat berriro ere berreskuratzeko eskerreko politika publikoak, hau da, guk Sumarren defendatzen ditugun politikak, ez dugu ikusten orain kanpaina honetan aukerarik peserekin orain dagoen bezala akordiorik lortzeko, ze argi dago gainera esan dudan bezala, bere apustu bakarra da EAJ-rekin jarraitzea, EAJ-ren modelu liberala eta kontserbadorekin inolako autokritikarik egin gabe, eta orduan, zaila da ulertzea zergatik adibidez Madrilen, zuk esan duzun bezala, eta guk estatuko gobernuan gaude, eta nik usten da, Sumarren eragina gobernuan nola politika progresistak egiten ditugu, eta, aipatzarren bereziki Yolanda Díazek egindako aldaketak lan munduan, ez da, lan esparruna. Eta hemen daukagu beste Alderdi Sozialista bat, eta, EAJ-rekin printzipioz gustora, baina kanpainan ezin da defendatu, ezin da gertu eskerra edo progresistatzat. Debatera apur bat itzulita, faltan bota zenuten aipagairen bat edo?
Bai, adibidez, hezkuntza publikoaz oso hitz egin zuten, eta egia esan da, bueno, pues, guretzat osakidetzarekin, hezkuntza publikoa da, bueno, pues, gure ongizate sistemaren zutabe nagusia, eta kanpaina honetan esaten ari gara sare publiko bakarra egon beharko litzateke, eta hori da gure programan, gure apustu oso argia indartzeko sare eskola publikoa, eta urrengo urteatan publifikazio prozesu bat irekitzea, eta atzo, bueno, zoritzarrez zen asko hitz egin horretaz, eta guretzat, esan bezala, klabea da. Hor, hain zuzen ere, hezkuntza legea bera, legegintzaldi honetako azken eztabaida beroenetako bat izan da. Jakineko genuke ere, ea zer nolako balorazioa egiten duzuen, une honetan, bai Aiota, EH Bildu, PSE eta Elkarrekin Podemosek aipatzen dituzten posizio horietaz. Guretzat oso lege txarra atera zen legebiltzarretik, galdu genuen aukera oso importantea, lege hori onartu zuten AJak eta Alderdi Sozialistak hezkuntza komunitate guztiaren kontra, eta hori guretzat ez da gobernantza eredu bat, ez da bai sindikatuek, bai familiek, bai irakasleok, bai zuzendarien elkarte desberdinak legearen kontra agertu ziren. Legeak kronifikatzen du sistema duala, kronifikatzen du bizare Euskadin, eta guretzat hori ez da bat ere onargarria, eta ez da gainera nola ezkerreko alderdi bat, Alderdi Sozialistak onartu zuen alako ibilbidea. Behar dugun Euskadi behar duena da eskola publiko bakarra, eta horretarako badakigu zein den egoera, eta guk esan du onartzen dugula, eta gainera errekonozitzen dugula, adibidez, ikastolen ekarpen historikoa, euskalduntze prozesuan, badakigu ikastoletan profesional bikainak daudela, badakigu metodologia pedagogiko ere onak erabiltzen direla eskola publikoan bezalaze, eta ziur gaude eskola publikoaren profesional bikainak izango liratekeela ikastolako profesionales irakasleak eta irakasleak ez diren beste profesionalak. Eta horregatik gure gonbitea zentzu horretan sinzeroa da, hau da, zergatik ez egin, zergatik ez sortu elkargune bat hezkuntzarekin, eta zergatik ez berreskuratu sare bakarra, zergatik ez indartu guztion artean eskola publikoa, baina bakarrik publikoa izateko sare bakarrarekin, prozesu adostu batean, sindikatu, langileekin, eragile guztiekin, eta lege horrekin ezin da egin, ze legeak onartzen du bizare egotea ondo dagoela, eta guretzat ez da batere onargarria, eta ez da batere ona Euskadirentzat. Horra, aipatzen da kaso ere, lege hori bera gotortu egintzela, hain zuzen, horre hizkuntza ereduen dekretuei egiten zaitzaien, horri hitzaurrean egiten zaitzaion, aipamen horregatikan. Zuek Zumbarretik dekretu hori nola ikusten duzu? Gaur egungo hizkuntza ereduek balio dute euskalduntzeko? Uste dut, dagoela adostasun zabala hezkuntzan, eskola publikoan, eta kasu honetan ere, sare pribatuan, eta ereduak aldatu behar ditugula. Hori da, hau diagnostikoa guztio dakigu, eredu hauekin ezin da baieztatu euskalduntze prozesua. Eta orduan aldatu behar ditugu ereduak, baina aldatzeko ereduak eta eskola publikoaren beste arazoak aurre egin alizateko, gu proposatzen dugu elkarrizketa, gu proposatzen dugu dialogo lasaia eta adostasun zabalak topatzea. Ezin da posizio desberdina beste batzuen kontra erabiltzen, ze oso garrantzitsua izango da gure etorkizuneko, seme alabak edo gure etorkizuneko herritarrak nola ezi, eta nola bultzatu euskararen ezaguera, eta aintzat hartuz, gero estaldetik, herri hiriare bakoitzaren errealitate soziolinguistikoa, hori oso importantea da, baina argi dago aldatu behar ditugula ereduak, bai. Aipatu, itzuliz apur bat Espainiar Estatuko Sumar mugimendura Galiziako emaitzak gogorrak izan ziren, horre
emaitza hauek ere, Euskadiko hauteskunden emaitzak ere proiektu osoaren sinesgarritasuna eta bermea baitan eztabaidan jarrik dezakete? Hombre, argi dago hau Galizak lortu genituen emaitzak oso txarrak izan ziren, inolako arazori gabe esaten dugu. Desberdinak direla egoerak ere esaten ari gara, baina bai, hauteskunde hauek oso garrantzituak dira, bai Subar mugimenduarentzat hemen Euskadi, bai gure federazioa osoan klabeak dira zentzu horretan, ze ikusiko dugu zein den gure indarra momentu honetan, eta nola, esker Baskista eta Konfederala aldaketa une honetan zein izan daitekeen bere funtzioa eta bere rola euskal politikan, eta guk horretarako badugu proiektu propio bat, eta azten ari gara azaltzen segia da, indar berria gara, zentzu horretan Sumar mugimendua, Sumarren barruan dauden beste indarrak ez dira berrisak, baina Sumar mugimendua bada berria, eta, hemen daukago gure lehenengo helburua hauteskunde honetan lortzea ordezkaritza Eusko Legebiltzarrean garatu alizateko proiektu propioa eta are gehiago esango nuke, eta biratzeko gobernuaren politikak eta lortzeko zerbitzu publikoek dituzten arazoak, gobernuak sortu dituen arazo hori privatizazio dela edo externalizazio dela, konpondu alizateko, guk gure ekarpena egin alizateko, eta esaten ari gara kanpaina honetan, horretarako Sumar indartzu behar da Eusko Legebiltzarrean. Hor, hain zuzen, estatutik badator Sumarren neurri nagusienetako bat, lanaldiaren murrizketa. Hau proposatzea ez da komplexu eta nasgarria jakinik neurri hau bideratzeko estatuko agenda politikoa dela aplikatzen dena? Bai, komplexua bada, hori onartu egin behar da, baina pentsatzen du, arlo ikusi beharko genuke nola gauzatu neurria, baina konpromisua oso irmoa da, kasu honetan, ministeriotik, lan ministeriotik, Yolanda Díazek hartutako konpromisua, eta estatuko gobernuaren akordioan agertzen denez, guk egingo dugu hemen Euskadin, aldaketa guztiak edo bultzatuko ditugu aldaketa guztiak hori lanaldi murriztea gauzatzeko, ze pentsatzen dugulako, alde batetik egoera ekonomikoa aldatzen ari dela, daukagu alde batetik adimen artifiziala, daukagu prozesu teknologikoak, eta orduan etorkizunean eta etorriko diren aldaketa horietarako prestatu egon behar gara. Eta are gehiago egun produktibitatea ikusita, bada garaia ere lanaldi murrizteko, ez da, ze langileen alde izango litzateke neurri hori. Zailtasuna bai, baina borondate kontu bat da, eta gu prest egongo gara, bai sindikatuekin, bai enpresekin, bai patronalekin, hau martxan ipintzenko, beharrezkoak diren aldaketa normatibo eta legislatibo guztiak egiteko. Horre, esaterako negoziatu zenan gutxieneko soldataren igoera, Espainiar Estatuko sindikatu nagusiak ikusi ziren, Comisiones Obreras, UGT, Sumarrek legebiltzarrean ordezkaritza lortuko balu egokituko ziren harremanak Espainiar Estatuko lan ministeritza eta lab edo ela bezalako sindikatu abertzalekin? Jakina baietz, ze klaro, guk hemen ulertzen dugu zein den Euskadiren errealitatea, zeinek diren, zein den gehiengo sindikala Euskadi, eta sindikatu guztiekin hitz egingo genuke, eta hitz egin behar du, egia esan da, akordio batzuk lortzeko estatu maila sindikatu batzuekin hitz egin zen, baina bai Euskadin eta legebiltzarretik gure lehenengo urratzat, lehenengo bilerak izango dira bai Euskadiko sindikatuekin, lab, elarekin edo esteilarekin. Programan ere, frankismoaren krimenak judizializatu eta kondenatzeko proposamena barneratu duzue. Honetan ere akaso antzeko ere gertaliteke hori bai 1977ko amnistia legearekin? Hau bertan bera zen kendu beharko lehenbizi?
Ez dut uste. Nik hemen ulertzen dudan haure programatik, nola eraiki memoria bat eta nola eman biktima guztiei erreparazioa. Eta erreparazioa altzen da alde batetik politikatik, eta gero bestaldetik justiziatik, eta gu bultzatzen dugun bidean nagusiki da, dira biak, baina nagusiki justizia aintzat hartuz, eta erreparazio politikoa baita ere memoria, eta Euskadin memoriaz asko dakigu. Jakineko genuke ere, ea zer nolako diagnostiko egiten duzuen ertzaintzaren egoeraz, eta ea zer nolako proposamenak dauzkazuen? Argi dago, ertzantzak duela arazo bat, gestio arazoa alde batetik, eta gero ertzantza berazken bolada honetan ikusitako, egoera batzuk kezkagarriak dira, ezta? Gure eredu poliziala hartzen dau segurtasun kontzeptua, baina modu zabal batean. Segurtasuna ez da bakarrik modelu poliziala, baizik eta beste arlo batzuk, beste fenomeno batzuk, azken finean giza segurtasuna bermatzeko, eta horretarako dauzkagu tresna desberdinak, eta ertzaina da polizia da bat. Egin beharko genuke hausnarketa hori eta aldaketa hori, baina ez dakit nola ze ikusten da euskal politikan, azken bola honetan, ertzantza ere edo segurtasuna izan dela erabilia interes politiko batzuengatik, ez da, alderdi politiko batzuek erabiltzen dute segurtasuna aitzaki bezala ez planteatzeko beharrezkoak diren aldaketak, eta beste polizia eredu bat behar dugu, nik uste hori dela adostasuna, eta esango nuke, alderdi gehienok planteatzen dugun hori beharrezkoa dela, eta hortik aurrera egin bai, baina nola egin eta ze adostasun maila dagoen aldatu alizateko. Eta hor, adostasun horiek bilatzeko hor, ertzainasen lutsa mugimendua delakoa, hori nola ikusten duzue? Errebindikazio guztiak errespetatzen ditugu, demokratikoki errespetatuak izan behar dira errebindikazioak eta kolektibo guztien errebindikazioak. Gero beste alde batetik, kasu batzuetan ikusi beharko genuke errebindikazio horiek justuak diren ala ez, edo errebindikazioak planteatzeko moduak beste analizi politiko egiteko area egokiak edo desegokiak diren, baina printzipio demokratiko aintzat hartuz, entzun eta saiatu errebindikazio horiek konpontzeko erantzun politikoak ematea. Ze politikarekin konpontzen dira beti arazoak. Hor, baitare, beste aipagai batetan sakonduz, aurre ikusten da, euskal gizartea, piramidalki zartzaro egoera batean badagoela, horre zaintzak beharko dira, osakidetza beraren maila mantendu beharko da, zegeroz eta gizarte zarragoa, atentzio gehiago beharko da, hori guzti azkenan ordaindu behar da. Ekarpen horiek nundikan egin beharko dira? Gobernu batek badako aurrekontua eta gobernu batek erabakitzen du non ipini aurrekontutik diru kopurua, edo hezkuntzara, edo osakidetzara, edo zaintzen sistema publikoak defendatzen duguna, no? Eta ikusten dugu nola osakidetzan azken bolada honetan privatizazio prozesu egon dira. Zerbitzu pribatu horiek ere aurrekontu ekin ordaintzen ditugu, da gure diruarekin ordaintzen dugula. Eztabaide honetan beti planteatzen da fiskalitatea, ezta? Eta nola zer egin ze, claro, behar berezi jau izango ditugunez etorkizunea, eta zaintzak izango dira Euskadiko etorkizunean seguramente zerbitzu nagusiak eta publikoak izan behar dira. Guk argi daukagu privatizatzea zerbitzu horiek ez dela bat erena edo egokia, baina fiskalitatean nahi bidez guk esaten duguna, progresibitate gehiago izan aldugun gure fiskalitatean, zerga gehiagok, adibidez, estatuan egin den bezala, multinazionalei, kapital gehiago duenari, zerga gehiago ipintzea hau da printzipio basiko bat eta eskerreko fiskalitate batean, eta orduan ordaindu ahal izateko behar ditugun eta beharko ditugun zerbitzu publiko guztiak, igual errekaudazioa edo dirubilketa handixeagoa izan beharko
izango da, baina gero bestaldetik gestio kontu bat da ere, ez da nola erabili zuk daukasuna gobernu batean, eta, bueno, hor ere, bakoitzaren arabera, gobernuaren arabera, edo ikuspuntu politikoaren arabera, aldaketak ere daukagunarekin egon daitezke. Azkenik ere, jakineko genuke, etxera heldu den propagandari buruz, zor sumarrek bidalitako gutunen euskarazko testuak akatsak dauzka, jakineko genuke azergaiti gertatu den, eta zer nolako mezua helarazten diozuen hauteslegoari honen ari da. Bai, arrazoi daukazu, eta naiz eta arazo tekniko izan, bai markamena eskatu, ze gure apostua izan da oso argia zentzu horretan, eta normala den bezala gizarte honetan euskararen garrantzia ikusita, eta guretzat euskara oso garrantzia, eta esfortzua egiten dugu, ze kanpaina hau guretzat esfortzu handia suposatzen da, eta esan bezala, arazo tekniko izan da, barkamena eskatu herritarrei, ze, bueno, ulergarria litzateke beren azerrea, eta zentzurretan, bai, sumarren partetik barkatu, baina, bueno, eta konpromiso bat, ze urrengoa ez da gertatuko lan. Xehetasun guztiekin geditzen gera, Handeka Larrea, eskerrik asko gizonetan gure eragerturatzeatik. Mila esker zuei. Kultura gaietan, Irati Agirre Azkuenaga, kultura ditua dugu, pantailaren beste aldean. Konta iguzu, Irati, zer nolako eskaintza dugu aurrean? Apirilaren 23an liburuaren nazioarteko eguna izango da, eta horretarako Donostia Kulturak liburu den elkartearekin batera azoka antolatu du Gipuzkoa plazan. Helduen eta aurrentzako jarduerak egongo dira egunean zehar, eta informazio gune bat ere izango da eguneko programari buruzko informazioa eskaintzeko. Hurbiltzen direnentzat horri markatzaileak egongo dira eskuragarri, Ana Lartitegi ilustratzaileak liburuaren eguna dela eta egin duen diseinuekin. Horrez gain, karpa horretan bestelako jarduerak eta tailerrak garatuko dira. Eta gainera, apirilaren 23an bertan, 12etan, Itziar Ugartek Arkaitzkano aurtengo azokako idazle gonbidatua elkarrizketatuko du. Eta ondoren irakurleen liburuak ere sinatuko ditu idazleak. Aurtengoa 2. urtea izango da, azokak idazle gonbidatua izango duena, eta Arkaitzkano sorkuntza prozesu askotan ondenez murgilduta azken urteetan, liburuaren nazioarteko egunean bereziki nabarmendu nahi dituzte haren azken liburuak. Liburu hoien artean ditugu 2023an argitaratutako Mundua pitzatuta dago baina antze gabiltza oinez, eta Ulu egiteko Bolondres bila, eta 2022ko Ni ez naiz Mikel Laboa. Azken orduan, arratsaldeko 7etan liluratu irakurle taldeen gomendioak saio parte hartzailea ere egongo da, bertaratzen direnentzat, eta esan bezala jarduera guztiak Donostia Kulturako karpan izango dira. Javier Mina idazleak ibilbide literarioa ere egingo du adibidez egun horretan. Eta egunari amaiera emateko, Victoria Eugenia Antzokiko Klub aretoan, arratsaldeko 7etan Mercedes Caballeroren 10 emakumek mundua dantzan, aurrentzako liburu ilustratuaren aurkezpena egingo du. Bilintzen menda, bertso 15aldia antolatu dute ostiraletik aurrera, ostiral honetatik, hau da, apirilaren 19etik aurrera, maiatzaren 2 arte, hain zuzen. Donostiak historikoki bertso plaza giza izan duen garrantzia aldarrikatzea da, ekimen honen helburuetako bat, bertsozalei gozatzeko parada eskaintzea eta bertsogintzaren zenbait erpini baita ere, edo zenbait erpini buruzko gogoeta egitea. 4 ekitaldi izango dira denetara alde batetik, Donostiako Udalaren Euskara Zerbitza eta Donostia Kulturak antolatutako honetara San Telmo museoa batu den ekintzak ostiralean, apirilaren 19ean, arratsaldeko 7:00 egingo dena Donostian. Bertan kantari izango ditugu Sebastian Lizaso, Andoni Egaña, Amets Arzaiuz eta Maialen Lujanbio. Gai jartzaile lanetan ibiliko da Ainhoa Larretzea. Apirilaren 24an berriz, Jon Sarasua bertsolariaren eskutik ego eta ego H-rekin bigarrena txapelketako edukiei begiratu bat
txalo dependentziaren ikuspegitik. Hitzaldia horrela titulatu horrela izenburu eman dio Jon Sarasuak, eta 10 arratsaldeko 7 izango da bere hitzaldia. Apirilaren 28 berriz, 3. jarduera, kasu honetan bertsolari txapelketen antologia kantatua izeneko hitzaldi musikatua izango da antzoki zaharren. Eta amaitzeko 4. jarduera maiatzaren 2 egingo da. Gai jartzailearentzat bilakaera izeneko mahai-ingurua antolatu dute horretarako San Telmo Museoan. Bertan, Jose Mari Iriondo, Lazaro Azkune eta Maite Berriozabal izango dira solaskide Xabier Euskitzek gidatutako saio honetan. Eta erakusketa baten berri ere eman nahi dizuegu aste honetan. Izan ere, erakusketa interesgarri dago agenda kulturalean. Bizkaiko portuetan mendeetan zehar salgaiak mugitu zituzten emakume zamaketarien lanbidea ikustarazteko erakusketa aurkeztuko dutelako erakusketak Amaia Price eta Maria Romanok sortutako liburua du oinarri. Portuko ofizio gogor eta ofizio anker eta txarto ordainduari buruz egindako ikerketa lana du oinarri esan bezala erakusketak. Ikerketa lan horrekin lotutako erakusketa da eta Bizkaiko batzar nagusietan bizitatu ahal izango dugu. Emakume zamaketariak ikustaraztea edo emakume zamaketariak ikustarazi beharreko lanbidea zela iritzita antolatu dute erakusketa gogoraraziz, belaunaldi askotako emakumeen artean ere errealitate izan zen ogibidea, izan zela zamaketariena. Izan ere dokumentazio lan horri esker eta esan bezala batez ere Amaia Price eta Maria Romano egindako azterketa lanari esker jakin dugu Andrasko zamaketariak izan zirela 16. mendetik 20. mendeko 50. hamarkadara bitartean. Erakusketan ikusgai dauden ilustrazioen artean, gainera nabarmenak dira Eulalia Abaitua gazkilariaren eta Allende Salazarren argazkiak. Antolatzaileek azaldu dutenez, iraganean gizarte kapitalista eraikitzeko lan indar bat gehiago izan da emakumean, eta horrela deskribatu dute baita ere borroka horretan ibili zen zamaketariak. Biziraun nahian zebilen miseriaren edo kapitalismoak sortutako miseriaren ekonomian. Maiatzaren 24 bitarte egongo da erakusketa ikusgai. Amaitzeko, asteburu honetan amaitzen dira Bilboko Pabellon 6ko antzerki laburreko jardunaldiak. 11. edizio honetako antzeslanak ikusteko aukera duzu edo dago oraindik beraz. Ostiral, larunbat eta igandean. Aurtengo parte hartzaileen datuak aztertuta antolatzaile bai nabarmendu dute emakumeen presentzia hainbat alorretan, hainbat esparrutan. Esaterako jardunaldietan parte hartzen ari diren 38 pertsonetatik 23 emakumezko sortzaileak dira eta zuzendari lan postuetan ere, zuzendari lanetan 11 emakume eta 8 gizon daudela nabarmendu dute. Kontua kontu asteburu honetan 4 pieza labur ikusi ahal izango dira. Diario de desdichas, 50-50, silbidos de Jenin eta esetasun erlatiba uneko 73. Beraz, emakumeen datuak hor daude, baina ikusten dugunez, euskaraz bakarra, izango da antzeslan bakarra. Azken horren testua, euskarazko testua, Leire Olaranena da, eta antzesleak Leire Olaran, bera eta Jone García dira. Emanaldiak ostiral eta larunbat arratsaldetan 7:00 aurrera izango dira, eta igandean saio bikoitza egongo da, goizean 12:00 aurrera eta arratsaldean 7:00 aurrera. Pieza guztiak ikusteko bonuak Pabellon 6-ren webgunean eta txarteldegian erreserbatu ahal izango dira, eta 2 piezako bonuak lehiatilan bertan erosel izango dituzte bertaratzen diren bertatutako publikoak emanaldiaren egunean bertan soilik. Besterik ez gure aldetik, informazio gehiagorako badakizue kuskusiatu gure sare sozialak edo sartu amaika.eus atarian BSRT kolektiboaren egun bera bestiarekin agurtuko zaituztegu bihar arte. Gabe sentitu, aterata ezin galditu, nire burua suntzituz, Noiz bukatuko da lana, etxetik pasatu solo papi a la cama. Une bat nirea, lotara bidea, mapatean dei bat nire ama. Kaixo Peru, zelan zerbitzin, domekan etorriko zara bazkaltzera? Fiskalea, eguala faltzeko,
Agian behin alokairua, DBH-ko arropaz bete eta armairua. Ibiltzeaz, mailua, nor nahi ze jakin gabe eta baitua. Todo esto que se propone ahora, ¿por qué no se ha implementado los últimos 8